Kontutan e, izan behar duguna da, Gipuzkoako baso elkarteek e, baino e, gehiago, lurjabe gehiago e, batzen dituztela. 2000 lurjabe txiki gehienetan, e, lurjabe txikia dira, eta gehienetan e, baserritarrak, ganaduzaleak e, izaten dira, beraien aktibidadea osatzeko e, aukera ematen dielako baina ez hori bakarrik. Eh, azken finean, beste e, eh, atzean, aktibidade ekonomiko garrantzitsu bat ere antzematen da. Basoaren kudeak eta egoki bat eta jasangarri bat ezinbestekoa da, alde batetik basuten prebentziotarako adibidez, e, eh, lurraren igidura ekite, ekiditeko eta ingurumenaren kontserbaziorako oroar. Eta gaurkoa izan da dila, ba, lehen pauso bat, ez? Sektorearen, basogintzaren sektoreari gure errekonozimintua eta babesa adierazteko. Eta, bueno, gatazkak alde batera utzi, aurrera begiratu behar da, eta elkarlanean, e, bai, ba, gipuzkoako sektorea, e, sozioekonomikoa, ingurumena, danak batuz, aurrera begiratu eta aurrera pausoak eman. Por otra parte, hemos decidido En este, nuevo, en este mismo ejercicio 2015, hacer una nueva convocatoria de subvenciones eh, por valor de un millón de euros para el mantenimiento, mejora y el desarrollo de los bosques de Guipúzcoa. Las ayudas se van a conceder en, en función de unos criterios que, que lo que bueno, hemos pretendido eh, es que aúnen eh, las perspectivas medioambientales y también las socioeconómicas de Guipúzcoa. Deseamos que esta convocatoria sea el primer paso, sobre todo para superar los conflictos de la legislatura anterior, que sea un primer paso en el reconocimiento eh, y el apoyo al sector forestal de Guipúzcoa, porque para nosotros es eh, su actividad económica, medioambiental y la aportación social que nos hace, eh, la consideramos fundamental.